Eusko Jaurlaritzaren arabera, Shesa, Euskadiko hidrokarburuak baltzua, sozietate publikoak egindako lanetan oinarrituta, seinale argiak daude Gran Enara formazio geologikoan gas naturala dagoela pentsatzeko. Gasteizko udalerrian eta Arabako beste udalerri batzuetan kokatuta dago formazio geologiko hori, eta hori esploratzeko baimena lortu nahi da. Uste da gas naturalaren 180 BSM-ko bilioi metro kubiko baliabide potentzial bat egon daitekeela. Hori, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan 60 urteko kontsumoa izango litzateke, edo Espainiaren kasuan 5 urtekoa. Zifra hori honela lortzen da, mota honetako formazio geologikoei maila erdiko errendimendu ratioak aplikatzen gas naturalaren produkzioan. Gran Enara eremuan Arriamaren volumen estimatuan. Hori guztia egin beharreko lanetan kontrastatu beharko da. Gas horren merkatuko balioa, 30.000 milioi euro ingurukoa izan liteke. Munduan ez daude bi ez konbentzional berdin. Horrek esan nahi du ikerketa ezinbestekoa dela, gas berreskuragarriaren magnitudearen ordena eta hori ateratzeko bideragarritasuna ezagutzeko. Industria, berrikuntza, merkataritza eta turismo sailak esplorazioa egingo du, proiektuaren bideragarritasun tekniko, ekonomiko eta ingurumen arlokoa frogatzeko. 3 aldagai horiek bete behar dira ustiapen fasera pasatzeko. Esploratuko den eremua bitan zatitu daiteke, lurpeko arroken arabera. Iparraldeko eremua. Helburu den formazioa gainazaletik gertuago dago, eta zulatu beharreko putzuek ez dituzte Subijanako kareharriak ebakiko, ez da lurpeko akuiferoa ere. Hegoaldeko eremua. Zulatu beharreko putzuek Subijanako kareharriak ebakiko dituzte, akuifero handi bat gordetzen dutenak. Baita Balmaseda formazioa ere, azterketa honen helburua gas naturala daukalako. Esplorazioa honetan datza. Putzuak zulatu eta gasobiak estimulatzeko teknika modernoak erabiltzean, zehazki haustura hidraulikoa edo fracking deiturikoa. Horrek, aukera ematen du gaur egun gas naturala ateratzeko, ustiapen teknika eta ezaugarriengatik orain dela urte batzuk errentagarriak ez ziren hobietatik. Horregatik deitzen zaio gas ez konbentzionala, baina izatez, metanoa da. Teknika tradizionalen bidez ateratzen den berbera. 15-20 metroko sakontasunean egiten da putzua, hodi eroale bat jartzeko, diametro zabalekoa eta horren zementazioa lurraren kontra. Hodi eroalearen helburua da putzuaren barnealdea zorupeko lehen metroetatik guztiz isolatzea, horrela azaleko edozein filtrazio saiesteko. Lehen aipatutako hegoaldeko eremuan beharrezkoa da Subijanako akuiferoa zeharkatzea, eta lehenengo perforazio fasea horren azpian amaituko da, eta errotazio bidez ura hartzeko zulatutako putzuen kasuan egiten den modu berean gauzatuko da. Puntu horretara helduta, gainazaleko estaldura hodia instalatuko da. Hodi hori putzura finkatuta geratuko da zementuarekin. Zementuak putzuaren hormen eta sartutako hodiaren artean dagoen espazio anularra betetzen du. Zementua estaldura hodiaren barrutik injektatzen da, eta anularretik igotzen da gainazaleraino. Horrela, putzuaren barnealdea guztiz isolatuta dago akuiferotik, hodi eta zementuagatik. Horrek, akuiferoa babesten du zulaketa prozesuan. Beste metro batzuk zulatzen jarraitu ostean, zulaketa eten eta segurtasun proba zorrotzak egingo dira. Bigarren zulaketa fasearen helburua, Balmaseda formaziora heltzea da, gasa daukana. Subijanako akuiferotik bertara iragazkortasun basuko arrokak daude, 1600 metro daude tartean. Zulaketaren bigarren fasea amaituta, estaldura hodia jaisten da. Sakontasun horren eta gainazalaren artean instalatuta geratuko da, eta aurrekoa bezala zementatuko da. Tarteko hodi hori bigarren segurtasun esi bata, altzairu eta zementuzko, putzuaren barnealdea eta Subijanako akuiferoaren artean. Zulaketaren 3. faseak 2500 metrokoa gasa daukan eremua zeharkatzen du. Fase honetan zehar, arrokaren lekuko etengabe batzuk berreskuratuko dira. Lan hori oso garrantzitsua da, izan ere, berreskuratutako arroken laginei esker, analisi eta entsegu interesgarriak egin ahal izango dira, estimulazio hidrauliko edo frackingaren hurrengo fasea zehazki definitzeko. Horren ondoren,
Zeharkatutako arrokak zehatz aztertu eta produkzio eremuaren estaldura hodia jaisten da. Aurrekoak bezala, zementatu egingo da eta segurtasun probak egingo dira berriro. Aurreko operazioarekin amaitutzat ematen da putzuaren zulaketa eta zeharkatutako arroketatik guztiz isolatutak geratzen da hobiaren eremuan, hodi baten eta zementazioaren bidez. Subijanako akuiferaren oinarriaren eta hobiaren sabaiaren arteko eremuan dauden bi hodi eta zementazioen bidez, eta gainazalaren eta Subijanako akuiferaren oinarriaren arteko hiru hodi eta bi zementazioaren bidez. Haustura hidraulikoko lanak zatika egiten dira, gehienez ere 100 metroko luzeran. Estaldura hodiak eta zementuak putzua isolatzen dute, gasa daukan arrokatik. Beraz, putzuaren barnealdea arrokarekin komunikatu beharra dago, hautsi beharreko lehenengo eremuaren altueran. Horretarako tresna berezi bat erabiltzen da. Lehergailu karga txikiak leherrarazten dira, eta horrek altzairuzko hodia, zementua edo inguruko arrokaren zentimetro batzuk ere zulatzeko besteko energia sortzen du. Prozedura horren bitartez, bide batzuk sortzen dira, gutxi gora bera 2 zentimetroko diametrokoak eta 40 zentimetroko luzerakoak. Putzuaren 100 metroko zati bakoitzean, mota horretako 33 zulaketa inguru egiten dira. Kilogramo bat lehergailu inguru erabiltzen da, 33 karga horietan banatuta, eta hurrengo etaparako prest gelditzen da putzua. Haustura lana, ur, area eta gehigarrien nahasketa bat punpatzen datza, presio eta emari altuan, aurreko fasean sortutako bide txikien bitartez. Haustura prozesu osoa kontrol unitatetik kontrolatzen da. Haustura likidoa, area gehitu gabe, sortutako bideetara eta horien bidez arroka formaziora heltzen denean, presioa hazten da arrokaren erresistentzia mugara heldu arte. Une horretan, arroka hausten hasten da, fluidoa sartzen da, eta hausturak zabaltzen dira arrokaren alderik ahulenetan. Area gehitzen da behin hausturak zabalduta. Haustura fase horrek 2 eta 5 ordu artean iraun dezake, eta putzu bakoitzaren haustura prozesuan aurre ikusitako lehen etapa osatzen du. Gas formazioak arin hartzen du berriz haustuaren aurreko jatorrizko presioa. Hurrengo operazioa estaldura hodian tapoi bat instalatzea da, obturadorea. Horrela etapa honetan hautsitako eremua isolatuta geratuko da hautsi beharreko hurrengo zatietatik. Behin haustura hidraulikoko prozesua amaituta, putzua fluxuan jartzeko unea da, putzua bera garbitu eta gasa jartzeko. Horretarako, hautsi diren sekzio desberdinetan jarritako tapoiak zulatuko dira, eta gainazaleko putzua jarraiatzen hasiko da produkzio proba labur batean. Gasa erreko da aldi baterako zuzi edo antortxa batean, eta sortutako fluidoak horretarako prestatutako euste ontzietara bidaliko dira, gero baimendutako kudeatzaile batek ebakuatzeko. Orain, hartzen du zentzua haustura fluidoari area gehitzeak. Hobi mota honen ezaugarri nagusietako bat zera da. Horietan dauden fluidoen presioa aharin jaisten dela hasieran, produkzioan jartzen direnean. Horrek, egindako hausturak itxiko lituzke, gainetik dauden arroken pisuaren ondorioz. Area aleen zeregin nagusia da, hausturen aldeen artean mikrozutabe moduan jardutea, barruko fluidoen presioa jaisten denean, zabalik mantentzeko, gasa putzurantz jarraiatu dadin. Ondorio gisa, esan dezakegu haustura teknologietan egin diren aurrerapenek aukera ematen dutela gas naturala berreskuratzeko, orain arte ezinezkoa zen hobi batzuetan. Horri esker, bertako gas naturala produzitzeko putzuak izateko aukera zabaltzen da, gure herriak duen gas naturalaren behar guztiak edo zati bat asetzeko.